Arrobe ikastolako mikroinformatika sistemak eta sareak erdi mailako heziketa zikloaren bigarren mailako ikasleok garatzen ari garen software bilduma 2018 proiektua aurkeztu nahi dizuegu. Proiektuaren xedea da euskarazko software librea sustatzea Bizkaiko ikasleen artean. Ildo horri eutsita, GNU Linux zenbait sistema eragile, Android, Ubuntu eta Windows sistema eragileetarako mahaigainerako zein web aplikazioak bildu ditugu software bilduma 2018 aplikazioan. Hala ere, erdarazko eta software libre ez diren aplikazioak ere aurki daitezke bertan. Arrobiako web orrian, software bilduma 2018 aplikazioaren web bertsioa eta GNU Linux eta Windows sistema eragileetarako bertsioak eskuragarri egongo dira. Gainera, Google Playn Android sistema eragilerako bertsio bat egongo da. Bizkaiko Foru Aldundiak diruz laguntzen duen proiektu honen baitan, Bizkaiko hezkuntza zentroei eskaintzen zaie DBH laugarren mailako ikasleekin erabat doakoa den ordu bateko tailer praktiko egitea. Bertan, zentroko informatika gelan software librearen nondik norakoak aurkezten zaizkie ikaslei, eta software bilduma 2018ko zenbait aplikazio lantzen dira haiekin batera. Arrobiako informatikako ikasleok aurtengo bertsioan lanean gaude, eta gutxi barru prest izango duzue. Arrobia ikastolako leloak esaten duen moduan, ekinez egina.